premiazko izango litzateke bere askatasuna lortzearena. Bada garaia momentu honetan, eta euskal gizarteak alan eskatzen du konponbide eta bakearen bidean preso gaizoen afera konpontzea. Preso gaizoen afera momentu honetan kartzelan ematen den egoerarik larrienetakoa dela esan genezake. Horregaitik, pentsatzen duguna da, momentu honetan, preso gaizoen egoera mantentzea ulertezina dela, ulertezina da euskal gizartearentzat, eta Txus Martin eta gainontzeko 13 euskal preso politiko gaizoen askatasuna behar beharrezkoa da momentu honetan aurrera egiteko konponbide bidean. Honekin batera bebai, aipatu nahi dugu, pues bueno, herriratik, herrira mugimendutik, indar metaketa eta zentzibilitate ezberdinak biltzen jarraituko dugula, pasan larun batean Goazen plazara ekimenean egin genuen bezala. Pentsatzen dugu konpromisoak biltzea eta zentzibilitate ezberdinen konpromisoak biltzea dela bidea presoen afera konpontzeko, eta horrekin batera konponbidea eta bakea nahi dugun euskal herritarron gehiengoen apustuarekin bat egiteko. Eta bukatzeko aipamen bi egin nahi genituzke, alde batetik aipatzearena gaur arratsaldean mobilizazio bat, manifestazio bat burutuko dugula arratsaldeko 7:30etan Eliptika plazatik, eta bihar ere Galdakaoko ospitalean konzentrazio bat egongo dela eguerdiko 12:00etan osasun arloko profesionalek deituta. Eskerrik asko.